Euskararen sustapenean aurrera egin nahi duten enpresak laguntzera dator Arabako enpresen foroa, praktika onak, kezak eta hausnarketak konpartitzeko espazio bat eskainiz. Espazio honen bitartez, gero eta enpresa gehiagok euskararen biziberritzaren eta hizkuntza kudeaketaren erronkak bere egin dituzte. Gaurkoan enpresen foroan egon gara, oreka egiten den hizkuntzen kudeaketa azalduz. Gaur egun lurralde ezberdinetan gaudela, katalana, euskera eta gaztelaniarekin lan egiten dugula, ezinbestekoa ikusten dugu euskarari bere tokia ematea, euskara sustatzea eta batez ere langile euskaldunek euskaraz lan egiteko duten eskubidea bermatzea. Aitxubide barne komunikazioa dela osotasun baten parte, hau da, enpresen estrategian parte, eta holan izan bidea, ez? Eta euskeriekor berantoki joki bideu, bai erakunde horren misioan eta bai balioetan. Euskera behar egon bidea txertatute helburu estrategiko batzuk egon biko die, ekintza batzuk egon biko die, eta horrek etengabeko bekuntza ziklo baten landu beharko die, bai. Eta horregaz batera, prozesu gero eta kontzientia baitxe, gero eta lanketa kontzientia baitxe, estandarizatzea, hau da, ez momentu puntual bateko lana izatea, baizik eta hau txertatzen joatea, ez kultura sortzea da azken finien, bai. Orduan, guk hitz egin dugu alde batetik arkitekturaz, hau da, egitura hori, kudeaketa egitura hori lantzeaz eta beste alde batetik arimaz. Eta arima da, harremanak zaintzie, sortu alik esan erresistentziak, zinezkera limitantiek, horren inguruen lanketa egite bai.